Bueltan, espero baino ondo jungo ala. Eta, bueno, hemen ja partida sortzen ari gea. Gonbidatuko ditut bi taldeetako bat. Eta Eusko Gudari Zantarrak alde urdinean izango dugu, ze etxean bezala jolasten du. Eta bueno, a ver, ze partida ikusten dugun. Pentsatzen dut, ez dakit, azken aldean zuek ikusi ez zuten, baina LCS-an da ikusi da baneatzen dituztela adekarri pila bat. Eta baita ere, adekarriak midian jolasten. Baita. Ikusi ditugu. Bai topean, bai junglan, midean ebai. Aurrekoan partida bat ikusten nuen ez dakit zein zen. Talde batean hiru adekarri zeuden. Topean, midean eta, bueno, adekarri berezko posizioan. Jesus, ba. Ja, ni nago estia da espaldi ze ikusi, eh? Baino nahiko raru dek, ez? Zerbiat, hor zehar tengo nor, baino joku gune beti hori zauke gora bera, horiz? Ontsi oin tanki jugunak, oin goiku, gero beku, gero ez di juge iristen, ze batea. Normalizazio batea. Bai. Gadekarri xe jetxit, aizengo jugunak, atzeat. Bai, bueno. Tanki berrize, o... Riotek esan duen politika hori izan da aurreko denboraldian partiak oso luzea ziala bai kompetitiboan. Eta bueno, nahi izan zuen zea hori sartu ez, snowball, ba, Bai. azeleratu adekarrian snowball hori eta lehen hau sartu eta baina adekarriak indartu orduan. Lortu duna, bentsa profesionaletan lortu duna da izan dana oaindik gaina taldeak defentsiua hori jolastea. Eta, bueno, ikusi Ja. direnak talde batzuk gutxien ez pixka eta trebitzen dienak ausart jolasten. Ba, haiek premiako ondo da biltza bintzat ez. LCS Europea zeitzen mazute ikusiko zenuten bai HBK eta bai Heavy talde berria ere oso agresibo jolasten dute. Eta, bueno, bi haien saria ere hoxe da ez. Biak lehenengo, bo, bai lehenengo bi postutan daude. Fanatik eta adibidez Origen pentsatzen zian izango ziala hor goian egon ziana, baina ez. Ez daude. Eta, bueno, partida azteko esan diet. Kizamen lolek kontu berria sortu du, o... Zeba? Mekau... Partida berriz gezki sortu dut. Ja, gaur... Ai... Hala ba, kanpora denok. Jo, haze guna. Bestela txatetik banea, ui, hau ez hartu, da, ez da. Ez, zeintuan sortuko et. Daukat gaur egun bat, goizu esnatuta anueta juteko. Bueno, hori, mitxe gira zindik. Bai. Eta... Geroan hotza eta pasauta. Eta zea... Eta azkeneako... Oine bazkaldu eta bazkal osteko zea erdilo horrekin, ba. No, baino... Bai, jai atzalde bat, Ja, Pup. bueno. Vale, bueno, gonbidatuta. Eta... Vale. Oen bai izan beharko luke definitiboa. Eta, bueno, txatetik esan, a ber zein dan zuen apustua zeinek irabaziko Ei, petatilen alde. duneo. Azken ere horrela segitzen, ez? Nada, ni Justiztu... eti... Zean alde... Uztate zean izan zela, Iron Maiderren alde egon itzean, Bai. eta... Irabazintzean, Iron Maiderrek. Eti jezetan kontra. Ahar jotzeko hobeto, eh? Da, bueno, leheno galdetzen dean, kizamen lolek leheno etzaukean, zia?
Divizio bat ezo nazatzen? Bai, berez bai, txakiat zatiketzen nazatzen. Igual, ah, igual aurten ez tekibili rankedetan oindik. Torreatik. Zo eski bai. Hori zangoak. Karo, eski horretik, Toni Josif eta Jon Euskaldunare ez diazaltzen eta lehenko urtean. Ba, bueno, pikta banakin. Aber, lehenko baneua zinartzen zegu. Pena, oendik ez dela jarri interfase berri hori LCS-an jarri utena, oso elegantea da. Bueno, Poppy lehenko blokeatua. Poppy azken aldean eo zentokita jule, ezke topea bai, bai junglare. Baita supor bezelare. Eta hori bildur hori ez, ja? Borroka baten norbait ateala ezke borrokatik. Eta... Ja, yeah, lau bost. Eta hori, ja, lau bost edo hiru bost edo super idea desortu lezke. Treasury kenduta. Malfit ere bai. Aurrakoan ikusten nun, ez dakit nun zan, abai LCS Amerikanoan ikusten nun Malfite bat, o Europeoan zan. Malfite bat, baino rebentau iten zuna partida. Eta iten zun, guantelete hielo eta kapa de fuego solar daulako, objetu batzu, defensiua, baino, ez dakit ze, ez dakit, o maestria da runa zauzkano zerbait, baino partida txik, beak irazizun. Eta bero, grabe, esan Euskal Gaming. Nik ikusi daukat, Malfite... Bueno, zuk esan ez un build horrekin, jute hiela adekarrian gana, eta bat baten horka bari, akatzen dutela, eta jane, esan ez. Ja, teamfighta benetan alde batera usten du, ez? Bueno, Graves baneoa. Lize eta Queen. Ba, zona erakusten dute. Momentu zirikita... Lucian, orain momentuan oso indartzu da hona dekarria. Alistarra erakusten du momezek, supor bezala, bai. First pick bezala, Alistarra izango da. Eusko gero zantarrekin partetik. Eta ea nola erantzuten duen, Gunplank hori ez dute baneatu, eta goian agertu ezak daiteke. Baina ez Lucian Nautilus izango. Nautilus da Lucian. Bai, botlainaren bila jungo dira ez, prinzipios. Edo, bueno Nautilusak ikusi harkoa, Nautilus topean aurroko baten partidaten ikusi izan, eta Korean dexente jolazte omen da Nautilus top. Beraz, alde hortatik karta pixkate ezkutatu ditu pentatilek. Beraz, baina joan Euskalduna eta Euskadin ten jolaztek support. Zio problemaik. Eta... Bueno... Rengar hori irakuzte urriki maruk. Eta, bueno, oh, Victor eta, erdirako. Bai. Bai, Victor, askulta eziok. Alan horri. Bastante ibiltzeik. Eta... Sejuani. Azken aldean metan ez dagoena asko. Baina, bueno, Sejuani baki gu. Naiz eta metan ez egon, bere ultia gar oso importantea da. Ze teamfight bat guztiz erabaki dezake. Bo. Bai, teamfight bat sortu dezake eta... Bo. Ezan gara. Taldean alde egin dezake eta... Partidai buelta eman. Aldiz, pentatien aldetik Rek'Sai eta... Gunplank. Eta, bueno, Gunplank mide ikusi da LCS-an azken aldean, baina ez dakit. Hortaz, momentuz nik ezagun nukena Gunplank hori topera ikula eta Nautilus jungo dela supor moda, baina azken pikakin ikusiko dugu zein den erakia. Eta, bueno, pentsatzeto baina ondo ikusiko ala, zuzenekoa. Ez bada ondo ikusten esan mesedez, txatetik. Eta, bueno, Kalista eta Nasus. Nasus hori...
pixka eta arriskutzu ezalaizke, ze nazu zei fokus egiten baiot, Geski pesaketaz bau ondo farmaiatzen. Baleitean sufritu. Ba, ikusi, behar zenbatean jo... Bai, zenbat karga... ...erauzpenak, eman dezizko egan. Eta, gero, leitea begiratuta, hori miz eta top neko potentea gukita, haber horren bila gelditzen dien, edo erlian, hola, tryhard juten dien, usko du. Kalaz dek ez, adekarria, usko gure zantarkoa? Bai, almatek gai. Ba, haber, nola moldatzen dan Kalista horrekin, ze Kalista bakigu, kiteatzen azileizke eta ez gelditu. Ba, bueno, azkenean erdirako Syndra izangoa eta, bueno, bi taldeak horrela izango dira, Eusko Godera izan tarran partez, Kizamelol jungo da topera Nasusekin, Junglan Rikimaru Sejuanirekin, Midian Alanor Victorrekin, eta botean izango ditugu Kalas eta Momez, Alistar, bo, Kalista eta Alistarrekin, eta aldiz, pentatien aldetik, topean izango dugu Gunplank, Tony Errekek manejatua. Junglan izango duna Josif Rek'Sai'rekin. Josif uste Rek'Sai'rekin partia dexente golaztu ditula. Hori daukat buruan, baina nago oso seguru. Midian Pablehu Syndra'rekin. Eta Bean Cedro eta Jon Euskalduna. Lucian eta... izango dut. Nautilusekin. Jo, beti izena gaztu iten zaizkit. Ba, bosti izen ditu agarri, motel. Zio asko. Bai, egun da piko txabeldun. Gutxi biltzean arazak. Ba, bueno, betiko hiru minutuak izango ditugu, eta, bueno, haber zuen balorazioa taldeen aldetik, konfigurazio aldetik, ze irutzen zaizute? Ze talde, geho, bagoitza nola planteatuko gula partida? Jon, adibidez? Ne uste dut, Ejezetan aldetik, hor hartutxe hiru harriko skor. Eta aurre jungoituk, dara inazka ematea eta beste bisegatzetik gen. Eta ni uste horra jungoituk gela. Prezaipe, eta eguel luzeako partidin bile. Bai, Kalista hori izan da leiteako hiperkarri bat. Eta, bueno, frontline hon bat eukita Alistar batekin, zehoanekin da Nasusekin, ba, bueno, neko ondo moldatu lehizkeik gaina, Kalista kiteatzeko bestelare abilitatea zauket. Gero, zeioani... Eta Victor... Zeioani eta Victorren ultixe egin bise batea, stop txiki isoen lege, po. Hori. Eta zeioani ultia bota, eta Victorrek trampa hori jarri. Baite, baite. Ez da izek gravitazional olako dizena duna. Bai. Eta, karo, behin estun batetik ateatakoan, ba beste estunean zertuta. Eta, bueno, aldiz... Ba, bueno, baitare pixkat leiteaz nuke zango, baina Gunplan horrek gutxenez Trinidade bat berko bere efektu egiten azteko. Irutzezai goian ez dala borroka asko egongo, zenazuz bate farmeatzea nahiko eta Gunplan bateke bai, zeuruenik albezain laster Trinitatea lortzeko. Beraz, akzio asko ez dala egongo irutzen zait, eta... Bai, bueno, agian hasieran ez, Nasus horren bila joaten badira, Josif horrekin topera joaten badu hori. Piskat presio hori itera eta farmeoa utxerazketzera, Nasus horri ba. Bai. Igual egongo da, egongo da zerbait. Teorian hori inberko luke piskat Nasus horrek kargak aina azkar ez ditzen hartu edo, bueno. Eta ero, behan, botleinean, ba, bueno, Lucianek intentako luke lehenengo niveletan, Kalista hori pixkat kastigatzen. Egia da Luciano oso fuerte daola. Eta ulti hauen momentuan ondo azmatuzkeo, ba... Dexente zeiten dula. Eta igual gankeo gehien midean ongo dira. Ze, figatzen bezete, AD carry biek, neko mobilidade handiikoak dira. Eta aldiz midean dauden, bari, pertsonera jauiek, ez dira hainbeste... mugitzen edo ez daukate mugitzeko aukerarik. Bai, eta
Alistarrekin combo elezkete, ez? Kalistan ultia hartu, Alistar bota hor danan artia, eta pulverizarrekin ez duneatuta. Beraz, hor iniziazio bate bauka. Bai, jo, talde burrukatako jefetan hobote guztiat. Jo, gaonagak ondo egon diau jefetan, eh? Danak eskinakin, bai, diru oso horrantzeo, kabe. Bai, jo, eh. Eta, bueno, ja, Markoak ikusten dira. Markoak aurreko demoraldikoak izaten dira, ez? Bai, usta bai, bai. Ba hor, kolore hon asko ikusten zian. Eta, bueno, partida... Jaztera, ba. Aher ba. Bo, pentatil hor juntu doa. Egia da Nautilus daukatela. Beraz, lehenengo kill bat lortzeko neko... pausa. Aber, zebertatzen den. Txata jarriko deu. Minutuet, aigia. Pablo Jose ipini du komunera joan behar duela, txatean ipini du Twitchetik. Berri zo gare kakauri jartu zio. Bai. Ba, bueno, esaten nahi ginen, ez? Nautilus horrekin egin dezaketena da... Zeretu, harrapatzen, eta ikusten detenez minimapan Victor hor dago. Bai, Victor harrapatzen nahi da, garbiziok. Bai, bai. Hori. Eta nahiko bakarri dago, bere taldea urruti aukala. Eta lortzen mahu asmatzea gantxoa... O gantxoa, o ankla... zeak? Nautilusek, ba... Balean okila izala izke... Pentati jentzat. Bai. Eta ikusin behar lehen okila egongo balitzake zein jentza, ze... Oan momentuan, Lucian bateko lortzen mahu lehen okila, ba, buf. Ja, bantaia hori nahiko arriskutzua. Bai, ikusteka ez, esan ditenen, no? Jaze eta igual, etzaukek presaik. Etze lehen gogodolan bileta etziek. Hori, luzeak komenizioak, oin, bau, bestiek geuta azkarroak hau, ba, orto jongo zio partide. Bale, momentuaten gauze bat ikusten dezute. Bale, oain, kendu dut. Bale, ikusten zuten... Mambleko txateko, zera. Hor gauzak eskin haugan jarritata. Baina, bueno, ematen du... Presa dela. Ez dakit behaiek... Bale, reanudatu du, kalasek. Eta, voltatuko gea. Kontuz Victor hori. Victor... Ez, ez tiara bat. Ez. Bueno, guarda jartzen hartu du, oin badaki iten onda biltzen. Pentatileko... ...okalariak. Eta, bueno, ze joane hau hasiko da golemetatik, eta... aldiz... Rexai hasiko da... apotik. Beraz behine, igual, jungla osoa garbituta gero, aberri ikuste egun topean ganke horik. Ben, bi pertsoneak neko tanke dielako eta ez dute beste galtzen junglan hasieran. Hoianean, esan egin. Junglan, adibidez, Rexei batek bastante fastidia horiek eziok zeioani bati bazua. Osa, konter jangrein horiek eziok bastante errez, porque se joan eik gutxik entzei gazieran oso mana asko berdik, eta besti izti mana berdak edu jeik. Orduan, txekian dola jolastuko, baina aukera hori bazako egin. Ikusiko errekoa zein dan ze joan iren bulda zeiten duen, ze smite. Arrogan ikusten duen ze joan bat, oen smite berria jarri dutena Eko runiko nola da? Eko runiko zorrekin,
Eta neko ondo funtzionatzen zuen. Baina bai, aziran desente sufritzen du Sejuani. Eta horrek zaik akaso pixkat hori aprobetsatu zake. Bai, nik zei joan bastante bilizan dira eta aziran sufritzen. Sufritzen, borik ez tekentzen da mana asko txupatzeik. Eta bueno, lehen ikusten un Kalas eta Momesek nola eragusten zuten. Behai, ikono hori ez, ma, hori nola zuen izena, ikonit hori ateatzen dana. Ideke ez. Partiazko jolaz eta. Batzakiat, batzakiat. Ez teet. Ja, asko haike hori. Ez nik, nik ez teet asko espameatzen. Nik eukire ez, beraz. Eta... Bueno, momentuz ez daukau asesin hori partidan. Kontuzen, baina oso ondo burukada Alisterrena. Eta bueno, esaten nahitzena asesin horik ez daukau... Taldean, zehon, entzundeten ez asesinoan zat objetu berri bat sartu dute. Eta... Neiko hautsita da hola entzun dut bentsat. Kontu zemen bai? Mideko ek trade txiki hain dute. Eta kaso teamfight batean Pablo Jusek bo, intentatu beharko lukena da bere ultiakin lehen bailen kalista bat zeitea, borratzea ez? Syndra ultia oso oso bursta da. Normalean adekarri bat hiltzen du burz guztia sartuta. Bai. Beraz hor zehango da. Neiko ardura izango du Pablo Jusek. Eta beti ezala ordenatuko ditut. Ikusteko pertsonako hitza ordenatuta eta farm. Ba, nahiko berdintxu zistek. Ba, Nasusek, zegoen bentaja bizket. Bai. Ez da nahiko berdintxu. Baina, bueno, kontu ze... Bai, eta kontu Rek'Sai goian zan, baina... Kalas, Larry... Bai, nahiko trade... Horrela... Txarra indu. Bai. Lucian azirako nivel horietan oso fuerte dao. Baina bere pasiba oso ondo atorkio, habilitate bako etxota gero bi autoatake dauzkela. Baina, bueno, egia da baita ere Lucianek manaia gabe da hola ben momentuan, aldiz kalizita badauka. Bai, gunplan bezala, manaia gabe ziur. Bai. Nasus, Nasus lasei edek, zeok problema hondik, dik Rek'Sai azaldur ez tekei. No, lehen ikusi dugu, ez? Aritz bat, behin... Bai, lehenengo ganka hindu, baina... Baina, bueno, agertu inda, Nasusek garaiz ikusi du, eta... Eta gauza handirik ez da pasatu. Nu, kontu zemen. Zedera barrapatuko egun momentzek. Eta... Bueno, manei gabe dago, ez dakit. Bai, baina, Kalas bizitza oso gutxirekin... Baina ze joan iamen da. Eta... Rek'Sai ere bai. Haze festa botlanean. Eta lehenengo kila Lucian entzat. Lucian entzat. Eta... Ui... Flasha agastara ziko dio. Baina gaztekite eman... Eman guazioen edo, zeberazki... Uste eta zebaz. Ba, hor ikusi da du Nautilus ze fuerte daun. Eta ze man kentzen. Hor, jundituk, Kalas da momen este, beltza agatzea, baina bitartin Nautilus eixek garbi di Kalas. Bai, eta Nautilus neko nazkarriek, ez? Anklak emota estuneatu, ralentizatu zeakin... Ja, nazkatu ite hau bere alboan. Bai, bai, bai. Eta gero exausta nola erabili duen, ez? Modu agresiboan azkenean besteak hartze egiteko. Eta Josif ere neko ondo onda hor? Sejuan iren baganka konpentsatzeko ondo onda, parean eta bazkenean ez pasan azaldu
Bai, seguruenik eriotza izan gozuan. Eta eukiko ziren bat. Hemen, se joan ibeste behin. Bai. Bera, Thor. Kontuz hemen... Bai, Victorrekin. Victor harrapatu dezakete. Eta trampa! Bai. Sartu zio, eta... Bai. Ba, Victorrek irretza jakatu du. Rangoan. Eta Syndrak, Victor. Eta Syndrak nazan deuna ez, azken finean... Hoxe da, burst hori sartzen dizu eta borratu iten zaitu momentu batan. Gero akaso ez du teamfightean gauza askorik egingo, baina ja pertsona bat kentzen baizu teamfightetik, ba... Parmeu benetan bildurgarri ezagek Nasusek bai. Eta, a ber, Nasusek ikusten deun. Horrek zai espai apoiatzen hor bisikete Gunplank. Bai, gero arazokiko dituzte. Bai, Nasus hori gelditzen gero lanak. Hainik Nasusen behitzen diat eta ipintzezik amasei, baina hori ez dala pentsatzen izango berezia. Karga damazkina. Ah, karga. Jakiteko. Bueno, daña actual de golpe a Sorbente, irurota. Vale. Amalau. Baina egun da irurota amalau ez da izango karga duzkala, ez? Zerestela izu harra ditzat. Bai. Bai, ba, buf. Egun da laro gehi karga ditu. Bai, minion bakoitza, minion txiki bakoitzak iru emate ditu usteet. Eta handiak zein. Bela combat, eta baitu ze velozidadekin haidan. Bai, bai. Nasusau. Zatanak ematen haida, eh? Mostro bat egin dezakete... Ez ba urrek zaik. Nero zet rezei pixkat, fokusiatu erko luke goian. Bai. Bai. Ze... Nahi bezala ide, nahi bezala idek. Ze kalistate, bai, kilba lortzen badu eta zea... Ba, bueno. Kompentzatu ezakezu ala nola partian zea. Baina Nasus da behin fedeatzen bada... Ya, kontroletik atatzen bada... Jaik, partida. Laro gehi... Laro gehiko farma duka. Bai. Adekarri baino gehiago dauka. Partida osotik gehien daukana. Laro gehi ez? Zagit. Laro eta mabi, eh? Laro eta mabi. Laro eta mabi, bai. Beraz... Zenbakia bintzat... Azultia. Azultia izan dena hori. Hemen suporta mila jongo dira. Eta... Multia kalistak. Eta ez dakit min nakoa duten. Bai? Bai. Eta leheno esan dugun iniziazio hori ez. Kalistan ultia eta bai. Alistar Roar guztian erdira pulberizarrakin. Kontuz hemen zerro urbildu egin da. Eta... Bai. Bai. Luciano oso bizkindik. Eta, bueno, nizu eta gankean ultia hor... Bai. Zeganin ultixe mitzaindi, baina gero peak... Eta ben topean... Nasus... Akatzean duk, bueno, bai, bai. Bai, bai, bai. Dao. Bai, bai, bai. Vale. Mobilidade falta hori lehen esaten genduna, ez? Bai. Lortu du presio hori dite. Bai. Eta, bueno, hor, lehen hor luzeanena esaten genduna, gainean jakintak kalistatek nola... Zara egiten dizkitzun, lantza sartu eta gero esplotatu egiten dizun. Ba hori deko min hori kontuan euki berdezu azken finean. Naiz eta biz... Zezen azpian zaden bitartean, gero eta lantza ella eukiko dituzu eta... Ba, eta ze joan egin botatu ulti penagarri horrekin, ba... Zan de joa, ja, bizik gilditzeko aukera zeukean. Bestela bizik izko joa, baina... Baina eta gero bere buru errela indi. Bai. Eta erdi aldean hor, ikusen dugu Alan hor pixka sufritzen Syndra horrekin. Bai. Bai, gehien bat tradeak dira, ez? Ez dugu ikusi bendik ze joan hor midean lanik egiten. Eta bueno, ja erotxitu bakteriofagoa eta brilloa Gunplankek, lehizte da beraz Trinitatea. Eta, bueno, hor etortzen da ez, Gunplanken power spike-a, trinitatea lortzen dunean. Pentsatzen dut urrengo objektua izala izkela, bo, field infinitoa osatu dezakela egiten. Eta,
Oye, Ricky Mario ya bicho izan da pink hori gar... el paquen usteko. Bai. Se este la pinka año que yo va a ser ahí chulico ana bia izango ala. Hor, entzungo zitxean, Ricky Maru, zer nahi ez, alde za hordi. Eta, bueno, lehenengo entra hoia planteatzen nahi diamen pentatilekoak, baina, bueno, usko gudari zantarrakekoak bokadillo egiten nahi die. Kontuz hemen. Bai, kontuz? Pale Jusek. Pale Jusek. Arrapatu zekoani. Eta, jen euskaldun ere arrapatu gindute. Bai. CC-aren azpian. Eta, bueno, Victorrek akatu du baita Rexoi. Atzealdera joan dara. Bai, Victorrek ez dakit atzetik badakin zer datorkion. Vale. Akatuko du eta pirata gajo gaituko segor. Kontu zen Pablo Jus. Beste ki baten bila datorrela, lortuko du. Eta... Ez... Gunplakek, justu alerik. Eta Gunplakek aldin godu, bueno. Bai. Eta Sindra irabazi du hor banan-banakoa, ba, behak daukan estun horreatik, ez? O, ba, zailuan ia garbitu zaukean, igual ja ulti xe bilitzea. Bai. Bestela, dintio hor errezkatzean. Bai. Bai, ikusiko dugu lehen horren jundan pink horik entzera eta... Eta, bueno, nazuz topean proxy farma egiten. Egon dut amaxe, zi, ja... Bai, katxondeo badala irutu zei, nazuz honen... Amar far minutuko. Tipo. Nazuz honek bi gauzain alizan ditu. Bai, teamfightea jun eta rentatu, o ez dela linea batetik jarri topan, eta split pushean... Zehara nio iritsi arte. Bai, nexo año. Nexo año iritsi arte. Benetako nazka emango gero leitean. Eta, ze joan ikustet molo defendik zaindula, ez? Bai. Hemen Gunplank urbilduko da midea, baina, bueno, guardakin ikusiko dugu. Bai. Ala norrek. Kontuz, ultia, eta bai. Bai, kila gertuko dugu. Bai, ikusten dekena, ultixe daukenin, bat garbi. Bai. Eta bati bat... Boz zero da, mida, beraz, bueno. Bai, Pablo Jus. Objetuak ere daitu, mina egiteko. Bai, Griala, oain pentsatzet bastoi horrekin jula izkela zeitea. Zonia za edo indezake. Supervientzia pixkat lortzeko. Eta, bueno, topeko hori kenduzkeo, farmaldetik, eba, neko antzeko ez? Topean diferentzia izugarria da, iruro eta ma lau, bo, iruta ma irukoa, eta, pfff, gan plan horrek askoen beharko du buelta amateko. Bai, eta ardixen zindra zehuz. Kontu zeren. Ezko gara izatarrak aziko dute. Ez dute jakingo Josif dagoela, baita ere Gunplank egutia, eta Ricky Maru horrein ikustegu exhaustorrekin aldi nahian. Bueno, lortuko du. Eta Gunplank, hor, Kalistak ies egiten azidek, eta saltatu bi Gunplanen ultiera. Bai, komunikazio gana hor, komunikazio neko... Hala, ies, ez dakit, neko txokatu zait, eta bueno. Ba, beste kill bat Gunplan entzat, bai, bi eta utzua nazuzen aldean. Zeyuan egon beren bohimento estelarra egiten. Zedro hor... Bai, bito horretazo. Eta bai, esaten egin zena, bai, bi kill izan gaitu Gunplan horret, nazuze bate bai ere ez, baina nazuze horren farma oso diferentzia handia dago. Bai, bai, bai. Eta nazuzen farma baino gehiago, kargak. Ze nazuze ja, a ber... Lareunda berrota mairu doa, kargatan. Beraz... Kusi egez? Bai, kurrekin. Manek ez tokalako, zebazki... Bat baten kontra indezak egon. Mana pixkatekin. Bai, mara okirazu, garbi gozian zeur. Ba, ez zaue mana justu, ba... Farmeatzeko eta... Bai.
Gaina ganplan batek hola eta hola estik akatuko nazuz bezala tanke bat. Bai, ganplan korri... osea, itema falta zizkio. Bai. Eta bai, kritikoa izango zu. Gero itema... bai, oan trinidatea ingu eta gero filofintoa itema hurre eukiko zu, osea. Baina ez bago zu armaura penetrazioa nazuzentzat, ba... jai. Eta igual Lucianek hori pixka zaiatu erko litzake aurre... ba, bueno, egiten ez, bukaerako recuerdos de Lord Dominic hori... Uba, duzemer... Paule, guzai, berriz ez du neatu ingo? Ez du norrek rango benetan handuxi zagoek, eh? Bai, bai, bai. Eta... Bueno, Josi Furmin nindo da baino. Batea torri, jo. Guarda jarriko dute, bueno, hemen fokusa cederroen gana joango da. Zeke lortuko duten akatzea, moto guztia ekin eko, bai. Defenditzen egin dala. Gan plan, teleportak nire torri da. Etorriko da. Zeko horlako minan diri, baina bueno. Eta, kontuz, hamen dator monstrua eta. Toni, neko. Tamba. Venga, lehen abak. Hala. Ejecutado, zatean. Bai, eta hain dorrea izela izkekau. Dekoa. Bai, seguro na bai. Bo, hor kalasek utziko be, eta dragoia egitea. Bai. Estan ikusi da nola induten beltza gana. Ze, nahiko kampuan ematen zuen. Pero urbildu ingo da... Eta... Gargo partidana, gauzetan nahiz konturatzen. Zenbat teamfight bote dan bi zeak hor txegonez? Bi junglak tokatuz parean? Bi izeak haidea, junglak priorizatzen nire ustez bota. Eta... akaso ze joanen aldetik ez dakit... ez dakit ondo onena den, baina Rakzain aldetik nire ustez ez da onen. Ze... Nasus hori... oposizioa behartun da zeiten. Bai. Farmeatzen, eta... Nasus bat daun momentutik, partida junglantzat... ba... fokusa izan behar du goian, ez bada gertatzen topean daukazunak zehai dela, Nasus hori arrasatzen nahi dela, baina hori gutxitan gertatzen da. Molestain berde aldean gaixena. Bueno, agian jolasteko estilo ere izan daiteke, eh? Biek jolasten badute eneko... botera begira. Bai. Ba, nahiz eta kontuan izan, Nasus bat beste taldean eukitzeak, ba. Jode, Nasus hau zer de, soaz edo hauetakon bat? Ego, hogei gar minutuan berreuneko farma, jo. Bai. Asko eta hori, botea jundala eta galdu, oza, farm zerbait galdu ingula. Eh? Bai, hori, eh? Estala hor topean gaditu bizitzea. Ez dakit ba kizamelolek rankik ez eukitzeana ez ote dan. Zia, SKT taldetik marin honea torri gote zan, eusko udari zantarrea. Zer horrelako farmak... berriz ultia... Zer kritiko... Baina, oficialiko. Eta nautilu zarrere... Kontu zemen... Bai, oain gamplanek... Alistarren zeteakin, bueno, errex. Gamplaren ulti año nazta izan. Ez. Bueno, zekin... beste jokin eskio ziok, eh? Oker espana, oh. Baina, Kalista horrek usia... Ez ez, sejuan... bakarra induen, edo? Sejuan irena ez diat ezaten, eh? Gamplanena. Ah, vale. Bai, sejuan irena Lucian egondo eskiatu duzeakin. Beste jokin. A ver... honen bila joan godia, flashak enduko diote, baina bai. Eta inkluso, arek egiago zango honun, flashea bestakita akatu ala izango zuten. Ba, ikustek, ez tala bildurtzen. Kontu zer. Ulti hau ikin. Bueno, neko mina. Neko min dauka Pablo Jusorrek, bueno, botean hemenen. Bai, akzioa. Bat batzen arko ikustegu. Ba ez, goiane biak akatu ja. Eta, bueno. Rekstai gauza gutxi, ligik hor. Ba, eta baino nena ies egitea ze Kalista horrek hau egiten dik. Jarraitu eta jarraitu. Bai, nahiko velozidatak egia dauka. Ba, dauka ja.
Bai. Hogeita egarre minutuako, eta bueno, salto bestik ez diten. Eta bai, Eusko Udari Santarrak guztiz eman dio partiai buelta, zuzenean jarri da 7000 aurregoitik. Pare bat burruka ez, hor botean egon dena bi teleportakin, bai nazuzena eta bai egan planena. Eta hoain borroka horiek, behan idazi du, Eusko Udari Santarrak, goian ebai. Eta... Eta, bueno, partida nahiko alde, bo, lehen hon, nahiko alde ez bazaukan. Bai, hor pixket, inoxete xamar, jokaudiek, pentatiek, ze nazuz egon degor, ena jungo ez, enitxik, venga. Da, hor, bidean hartin, beha bekarri geldi da nahin pentsa hartzean, hamen paten bat, ez oze, erraru ide pasatzen. Bai. Ba, nik hasi pentsatu baita, ostra, Victor, berandu da bintze, beste altaldeko mida irten daneko, kontu zamen bai. Bexai eta... Eta Victor Rau... Eta Pablo Fimodia Victoren bila, eta Rotu Alkatza beta. Eta... Eta Ricky Maruk ez dauka minik ez egiteko den. Ez, baina Alkatza zaie, moen momentu. Bueno, tanda zara kontra igual. Ultiak inorrez. Artu txin, epelak. Bai. Eta hori Lucianen ultia azira batean nahiko desbiauta azidala botatzen. Baina, a ber, zein sartzen da noin. Apostu indezak edo oin. Nasuzek, bai, nasuzek, bostakin. Ari ez, Liz, zindra bateo gertunatzen bada nasuzen alboa, bizitza horrekin, ku batekin ere bizitza dago. Bai, nasuzek ez du bi aldiz petzatuko, flashingo du eta kuak inkarratuta. Gero arte. Kontu zemen eslogua, vale. Tunela gastatuko. Berserrek. Ez daukelako flashi guztela zintra jakarri zegoen, eh? Bai, eta... Ez deguna zan, baino... Kalaz, kalizakin, 8 ja, eh? Ez da oso ondo hazi, baino... Bai, baino... Bufa! Gankeon guztietan eta kill guztiak... Beretzat hartu ditu. Dizkiote, hoi da. Bai. Eta kalista bat ja 8 badoana, 9 bat ez badoa, baiz? Eta, bueno, ja, nazaz hori... Ez du nintzea lortuko, kontu zen zezeneko dute, baina, uibo... Alistarrentzat... Alistarrorek flash... Nola bota du, eh? Eta, bueno, inibitzaia izela izke... Nazuz, buelta farm... Eta... Bultengo dut, opera? Bai... Eta hori zarezke inibitzaia eta... Baroia. Kontuz hemen estuneat eta... Junti oso ona, eta hau da. Bueno... Eta hau juntei, ja. Bai. Hau da leheno esate denuna... Ze joanen ulti bat, Victorren ultia baitare gainean... Eta... Listo. Bai, Gunplank oso atzin geldiudek, ez dik mintitu egiten... Eta... Hor sartu de, Victorre harpadik... Gero, ze joanen ulti segin dixo batea, eta... Bai. Bai, bueno, ulertzea pixkat W-koitzorrekin badukala guari estunaekin jolazteko modelen bat, baina eskabit ointxe errepikabene ikusi eta eskabit estunak eztekin 6 izan dira guzti da, beraz, joda. Bai, horre estunak kozio. 6 manda irokitzea eztekit legala den joko honetan. Eta kontuz Victor hori... Ba, bale. Josipe grabanku. Bai, ja... Bizitza batera geratu da gorria, eta ja banegon ba. Lapurtuko tezion Victorre. Eta bueno, kalista hori ikusten dugu, jarrei arruindado, urakan derrunan. Malmortiusare hartuta eska zindra horren pulsa zaiatzeko ekiditeko, eta... Ba, zinturui merkuriala, o, ez dakit, hala izena du ez? Bueno, azken feina, zirimitarra merkuriala egiteko dan objetu hori, ez dunak kentzekoa. Ba hori, zeurenek bai Nautiluzen eta bai Lisandra, Lisandra joe, Zindraren estun horiek ekiteko. Bueno, partida oso egefetan aldea ziok. Bai, oan bai. Kagada hundi bat ikien. Bai, eta nahiz eta kagadan baten nazuzen mina hor zeitzeik, ez? Bai, ez dakit aukera di daukaten kagadeiteko. Osea, hoen momentu pentati jentzat, nire ustez,
kontrarrelojeko zeba da. Upa. Hor Rikimaru. Bai. Rikimaru. Rikimaru ultia pasatu. Bueno, Luciaren ultia botako ez du hainbesteko mina egiten. Eko tanke dia da, no? Nigo momentuan ikustet pentatintza kontrarrelojeko partida. Ze, zemat eta gehiago atzeatu. Bai. Nazuz horrek beti ere gehiago jotzen zeituko. Eta momentu bat ja iritsikoa, ze zentzurik ez du neukiko daukan mina. Alai. Ez dakit oain egokin adan midian pushatzen zeitzea. Ez otean komeni oain kalistei joan bezala gora jun talde osoa. Eta, bueno, presioa beste lehen ginea batetik zahetu egiten, zahetu beste initzaia bota, eta orduan, ba, o teamfight bat zahetu egiten, o bestela baroia portzatu. Baroian presioa sartu, eta bi initzaia beheran egon da. Bueno, hau nik usiko ya, natu zek zeiten. Horrek zahia benda. Gio duz nazu, nazu zen, bueno, Sindra harrapatu ingo dute, zin. Lekuz kanpo zer. Oh, atzet izartzen da. Nasuz. Bai. Eta hemen nahiz eta torre azpion egon. Bai. Uno. Mini hona bezala farmeatu ditu. Bai. Ostras, Victor hori, ez? Bai. Bai, ezkeretan hartzin areako minio oso hau dixizako, eh? Bai. Eta ero Sindra, bueno, Sindra rapatu ditela lekuz kanpo. Bai, Sindra morra indi, eh? Sindra gabe, Lucianei fokus egin ez dagoa, ez dagoa minik pentatileko taldeak. Eta hau GG izango da. Bai. Parte eusko guberi zantarren zat. Eta... Zazpi puntura egun ustez jarriko diala eusko guberi zantarrak. Bigarren pozizioa mantentzen jarrituko dute. Eta bueno, partida... Resumen bat egitekotan... Nik esango nuke Nasus eta Kalista. Bai, bai, bai. Eta bat ima Nasus. Bai, azina ez dik Nasuseko lako zeuki. Protagonismo, baina... Ez, gero, ezkeia... Naiz da... Gizki hazi, bere ekipu, Ni latzemak Nasus bat ola, izke geho buelti emango egin. Da, hor, utze indie. Da, botea jundituk, dana botea botea, da boten azkena falla indie. Eta hor txen jundek. Eta geho, Nasus hori hor suelto, ba... Ola, zozaile. Bai, eta gero Nasus horrek nire ustez, provokatu duna da, gunplan horri, al... Top lane-etik ezin atera izana, ze... Aldeite mazen teleportakino eta Nasus ahan uste mazun, Nasus edorrea bota eta farmeatuko zitun errez. Boleno errez farmeatu du, baina oindik errezago. Beraz, gunplan ere ustez presio horrekin zehola ez. Bere linean gelditu eta Nasusai oindik gehiago gaina azeleratu, karga horien lortzea, eo, bera... Barkatu, lineatik alde egin eta Nasuse azeleratu, eo bezala linean gehatu, baina taldeai ez lagundu, teleportakin da. Eta Nasus gehatua 853 kargakin, beraz... Gigi, esateana. Ba, ahirik esateko nazi, da, arrezai horre fuzket... Eixo goxen ibile bertzean. Eta... Batipat behien ibilek. Eixo, rexai espazan behien ibile... Igual bota geixo fedeako zala, oin igual defensibu hori jokako ziren da beste partida izango ban. Bai, bai. Eta, bueno, miden ikusi da Sindra horrek aziratean Victorrei irazi diola. Baina gero, ez dakit, Sindra horrek pare bat aldiz uzat da harrapatu dutela bea bakarrik. Batzera azken teamfight hortan. Bai, azken teamfight hortan dezizioa izan da. Egia da, jain hitzaia botata zegoela eta partian neiko dezidututa zegoela eusko gudera izan tarraken alde. Baina, karo, harrapatzen mazaitu behen Nasus batek
eta ez dakit zein zan bestea Victorrez, bai, Nasus Bai, eta Victor, Victorrez bai. zean. Bai. Bioien artean jartzen maizue, ba,